Bai, Mikel, bigarren galdera. Merkatuetan elikagaiek daukaten boterea eta kontrola, bai ekonomian, mezuetan, ikerketetan, noiz izango dugu baserritarren, hiritarren eta interes kolektiboen esku? Gobernuek nahi dutenean. Esan nahi dut. Merkatuak daukalako poterea norbaitek eman diolako, edo norbaitek ez duelako potere hori erregulatu. Erregulazioak ez dauden heinean, poterea gero eta konzentratuago eta gero eta esku gutxiagotan egongo da, bai Euskal Herria, bai Estatu mailan, bai Europan. Eta bai kontsumitzaileek, bai baserritarrok, bai gizartea horren kontra egiten ez dugun heinean, gero eta potere handiagoa izango dute, eta gainera, gero eta ez dakit zelan esan, baina gero eta bergüenza gutxiagokin hartuko dituzte erabakiak eta jarriko dituzte neurriak martxan, gero eta hori eta estuagoa izateko baserritarren eta kontsumitzaileen erlazioa, ez? Beraien bidez pasa behar da dana, beraiek edukiko dute kontrol guztiak, eta hori kontutan hartzen ez dugun bitartean, gero eta gogorrago izango da asuntua. Eskerrik asko, Mikel.